barruan dagon hazia hautsi egin laike. Eta hautsi egite baldin bada, sagardua izango litzake mikatzegia. Baina mikatz txarra, ez sagar mikatzek emandako mikaztasunarekin. Txarra baizik. Orduan egin behar da beti, golpatu. Bale? Orduan, oain, mesedez egurra. Egurra. Zer da hori? Txalaparta. Hori da, txalaparta sortu zen, pisoiak dolarean aurka jotze zuen golpeekin. Hortikan sortu zen txalaparta. Txalaparta erabiltzen zen, hizkuntzan zela eta erabiltzen da dakizuen moduen, mendiz mendi baserriei deitzeko. Zegu sagarra jotzen hastegean momentutikan, 12 ordu dauzkegu likidoa, prentxatutako likidoa kuperara sartu arte. 12 ordu baino gehiago pasatzen baitugu, badakizue sagarra segituan belztu egiten da, oxiatu egiten da. Eta horrek esan nahi du, patxa dena galdu egingo litzakela. 12 ordu oso denbora gutxi izan, baserri batek, bere kabuz, famili bakar batek lan hori egiteko. Erabiltzen txalaparta laguntza eskatzeko. Eta zergatikan joaten gara gaur egun sagardotegi ezberdinetara? Ze, karo, lanea jute ginean, baina gero urtarrilean, haste ginean baserriz baserri probatutakoa edanez. Hortikan dator ohitura sagardotegi ezberdinetara joateko. Tarako txalaparta ere erabiltzen zen. Venga, ba. Bon fuerte. Apoyana. Venga. Jose Ángel abuse barik, Listo. Hortxe, txalo bat.